Gabon ikusen zuleok. Ondo altzeate? Itxura txarrik ez dake. Bai, ni baino hobeto dut ikustea bai. Atzo hori bilik ilabea eta ez du barkatzen? Esan diet gaur, behaien aje guztintzako erremeioak ekartzen saiatuko gehala. Eta lehenik eta behin hain festetan gabela samielak pasazaizkigu, baina xoxokakoak baindik bete-betian gaude. Eta urtean udaletxeko programan ez dakit horri denak lehitutu zuen edo herrik ez seguruna. Baina aholku batzu jarri izkigute eta aholku hiek irakurri eta batzamanek bere iritzia edo zer iruditzen zaion esatia nahiko nuke lehenik eta behin. Orduan hementxe udalan aholkuk batzaman. Lehenengo eta behin esaten diguna da ez emateko alkoholik, adin txikikoi. Bai, hori hortan arrazoi du bai. Geore futuruan nahiko den behizango goean da goe gaxara bastarra jozti ibiltzeko. Bigarren aholkua ez edan sabela utxik edukita. Ez. Gero, bestela lavadorik segin oizu eta hori tripa bitza base hon bat jarri eta aldearrien ibiltzea pertsona. Ondo, hiru... Guk aldearri garen hon atzoi emagin, baina bueno. Hirugarren aholkua mantxoean, presik gabe. Bai, bestela kontrako estarriak juteko arriskoa da, eta momentu egarra izaten hori eta. Laugarrena, ondo hidratatu eta urarekin txandakatu. Hortan ez no oso badoz, Zuk asko bezala atzo izotzan urakin nahikoa. Bai, ura naztutzia sarduakin eta sarduak ez da gara honik, Así que, niko konsegu hori bizkat bastartiko nuke. Dale, agarrate. Gero gaitxik gatuko zaizu, bene tamaina biertu, Ez, doblia jarri. Eta bat pare beste ponto txiki bat diande, mate bale maio de. Noteko geldik. Azpiko izartzeko? Bai, ez gizio zerri meto du, Vale. Zer da, subio izela egin Eta hori txikia batian da, pentsa. Vale. Patxi, dale caña que esto... Vale, venga. Bueno. Ni seguru dakate. Ez baino ez zeo zerriken, ni divorziatu naiz. Osa, ni ezin dut, joanekin gizonanekin. Ezin betela. Eta gero gizagoa zein bietu. Aldeak hori dauz, haman da janetxea. Ate joka ibiltzen malima baten batek irikiko jalako maten. Hone, atia jore, ati boti gotxu. Martxo hontan. Oixola, ondo altzaude. Arpegi txarra ez daka. Zerra, ean errexea? Bueno, txarra ez da. Trago uste gago, duta. Mano esando, ya verás. Eta efektua setu nitio edo denbora behar du edo? Trago txiki bat ikan nahiko. Nik uste bosta bar minutu. Bai, relajatu. No pasa nada. Ez, hori normala, jala. Kamila, xoxokatzeko baiatu karretilen batak aso. Odo? Eta zertako da ona, porro astua batzaman? Porro astua egiteuna da, odola eta zainak eta garbitik ditu eta odola gehiago oxigenatu eta dena egiteko emaz. Porro bada... Ara, zein dan hemen. Ze? Barkatu? Hau, liburu eta guzti inutik gane jakoa errekondo deu. Aspatik dinganea. Ze esan dek, porro ostua, zerta gari jola. Porro ostua da, esan ditena, odola oxigenatzeko eta zirkulazio bat errexago guandetzeko eta bai. Baina hori hartze bali mau geho eta buruko minen dugu elkar. Zaila goztia. Ze ba? Ez talako ona. Vitamina batzu zezkak eta buruko minen hartze. Tripako minen gutxitu baina. Baina, resaka nian eta alkohola bali baka,
alkohola odoletik aketzeko, osoi bota biertza, jo, majete. Soluzio erresa. Ikusko tripako mina, ze hostikera aldin zuen. Burukoakin, zapa! Eta itxo da txikitu. Bale? Banakao! Nahi ez duen zela? Lana azkarru note juzu, porfa, dana bate jarri. Dana bate imiralde. Pasatzean da, bai? Pasatzeko. Bai, soluzio, vamos. Increíble. Venga, Eva la hostia, Eva. Venga, neka huesos. Eba. Ez etxi, hemen erremeio errezik ez do, erreza da nik ez dugu esan. Azkarra, gogor xamarra. Gabon, bagenu baize biarra. Ze bakatzea ba? Mikrondaz puto horrek ez du labe hotzen. Habe, soluzioa bilatzen jozun. Bistaz da txiki bat eme baino. Ai, ama! Joskonik ez alda betxian da, no? Zer, Mateu, gixe elektrodomestikos, hau txintxina eta roitako erosiko zenuen, eta gero pasa lo que pasa. Atia, daka ataska dute honek. Da, askatzeko, uste nola sistema honik. Eta, gara, hogi itxetxuena da, setxon, blokeatu. Agarra, mintu sekati deu. Problema dakana da zentralita izorratu ezagak. Gaur egun zeitebe, krisitan asunto honekin, txapuzan bat txikitu, eta irikitzeko zaigez. Da, berrez txoak iba ez zentralitai, baina irikitzeko forma egez, da jendia zeiteu, berri erosi. Baina, ni prepatu etortzen egolako kasuteko. Hau gero zeinek etxian itxeko mokuek, A ver, ze bihurdu ba, gizela. Ondo prepatu da. Erramintare ondo zaintzizule ikustea, Brillo harra otutzeu, flash horrek. Oso garrantzitsua protekzioko aparatu gartzia, bai antiafuk eta kaskok. Claro. Guantia bakarra bilatut. Bestia, furgonetia nolako mato. Ezkerra beti merkegu, izatik eskubile bat. Vale. Bazpade atzetingo, bazpade. Bai, telebistan errekitio, baina ez Eres un crack, tú, Fácil y sencillo. Bai. Urungo pausu hori da, dakatera behaiekin. artikulazioak gaintzat omen dazke primeran. Bai, oza, increíble. Bai, eta nik uste duena behaiek ikusti izango ala, eta hementxe ia etortze zaizkigun artikulazio horiek eta ze ariketa egin beharrian, ez da zukerako txizkiozun ariketa horiek zein dian erakusteko Mañoli, Pakita eta Bitxori, txalo bero bat behientzat. Gezurra emateu, baino txinizko joztu artikulazioetan ez dakela bate problemik. Baina, itxoi pixkat, Zer zuen moletakin? Baldak izan hori dia zuen uzten? Gana etortzeko autobus hartu, ergero dazte betukila uzten esintziko bestela. Vale. Ztia, bate tontak, Ez, baina, vale. Hola balima, vale. Zer mozeate? Bigun batez? Artikulazioak eta denak oso ondo. Tanto! I wanna
wanna get with me.